Kaixo. Gaur ikusiko dugu beste zerbait LibreOffice Writer programaren ingurukoa. Ikusiko dugu nola sortu daitezken orrialde estilo berriak. Eta zer diren, eta hori guztia, pixka bat, sarrera bat egiteko. Hemen nago Ubuntu 16 batekin, zuek daukazunaren antzerakoa, bakarrikan aldatu diot ingurunea, aldatu diot Unity euki beharrean, badaukana da, Genome Flashback ingurunea, ingurune sinpleenetako bat. Hori instalatzeko, badakit ez da daukala zer ikusirikan justu orain ematerari ganarekin, baina behintzat gogoratzeagatikan, hemen dauzkat Historin dauzkat hemen, komando hause da jartzeko ingurune hau behartan lerroa, bale? Lehenbiziten zuen eguneratu, gero jartzen zuen eta listo. Eta horrekin ja aukeratu ahalko dugu, hasieran zein ingurune nahi dugun, eta hau da sinpleenetako bat, bale? Beraz, Writeren sartuko gara, eta horri alde estilak ikusiko jo. Estilotan, hemen badaukagu zerbait gainean, hemen menu hau nik egia esan ez dut asko erabiltzen dutena da, hemen estilok eta formatua ateratzen hemen lehiotxo bat, eta lehiotxo hori ateratzeko erabiltzen dut F11 botoiari emanez, zuzenen ateratzen da. Eta hemen agertzen dira estilo ezberdinak, normalean lehenbizi kargatzen dena dira paragrafo estiloak, karakter estiloak ondoren marko estiloak, orrialde estiloak, eta gaur orrialde estiloi buruz hitz egingo dugu. Hitz egingo dugu ze, oso ondo etortzen zaigu orrialde estiloak manipulatzea dokumentu luzeetan, goiburuko eta orri oin ezberdinak erabilina balin baditugu, ondo zehazteko zein orrialde motan ari gean lan egiten momentu bakoitzen. Badakit hau egiteko beste modu batzuk ere badaudela, baina hau iruditzen zain niri modurik egokiena. Beraz, nik nahi balin bat egin dokumentu bat daukana, portada bat, lehenbiziko gauza ingo nukena da, esan, orrialde estilo hauetan daudela, hau dela lehenbiziko orrialdea. Zikustu hemen dagoela, ezkerreko orrialde, eskuineko orrialde hori dira, liburu motako dokumentuetan erabiltzen dian estiloak, eta gero dago, hoxe, adibidez hau, lehenbiziko orrialdea. Da lehenbiziko orrialdean, klikatuko dugu hemen, eta esango dugu, lehenbiziko orrialdean nahi dugula zehaz idatzi. Hemen jartzen dugu, ez dakit, egiten eriga tutorial bat, LibreOffice Writeraren ingurukoa. LibreOffice Writer, jartzen dugu, nahi dugu bezala, tamaina handin, nahi ez da gizatikan, baina Ubuntu letra guztetu zait, eta hemen txekartzen, gero jarriko nintuzke irudi batzuk, dana dalakua, hori badakigu egiten, eta hemen azpian, letra txikiago batekin, nere izena. Zer raro ditu nahi, ez dakit ez da nola indetan hau. Hemen, geizte naiz, eta hemen jartzen dugu bukaeran, lorrokatuta eskuinen, izena, Josu Etxeberria. Ere izena. Eta horrein ingo duguna da, honen ondoren, orrialde jauzi bat txertatu. Horrek esan nahi duna da, urrengo orrialdea beste estilo batetakoa izango dela. Normalean, portada baten ondoren, joaten da indizea, eta indize orrialde estiloare badaukagu. Horrein ingo dutena da, lehenbizi hemen txertatu orrialde eskuzko jauzi bat, uste horrekin dela hoberena, eta hemen ikusten da, orrialde jauzi bat, eta esaten diguna da urrengo estiloa zein izango dan. Esaten dut, gaude lehen orrialdean, iten dugu orrialde jauzi bat, jongo gara beste orrialde batetara, eta urrengo orrialdean nahi dugu izatea indize estilokoa. Adosi eman, eta orain ikusten duzuen automatikoki hemen, gelitu denan indizea. Indizean, txertatuko genuke indize bat edo automatikoki edo guk idatzita aurkibidea. Eta ez dakit sarrera, instalazioa, froga, atal ezberdinak izan ditzazkenak dokumentu batek. Orduan hau hemen jarri dezakegu, gu nahi dugun bezala, sarrera,
Eta zenbagarren orrialdean dago, ba. Lehenengo orrialdean. Eta instalazioa dago bigarren orrialdean. Egitera iniez eskuz, hau egia esan txapuza da. Ze eskuz aurkibideak ez diaiten. Egitzen dira oso gaizki. Eta ez da okia. Baina, bueno, nik bideo honetan bakarrikan ikusi nahi ditutenak orrialde estiloak dianez, ba, zer aplikatuko. Hemen, jartzen alin behar zerbait, goiburukoan, hemen indizea, estilo, letra mota, berdinarekin jarriko dut hemen horrela, eta gian izan daiteke baita ere, grisa. Bai, hemen dauka, grisa, hain argila, zer ikusten. Vale? Hemen daukagu indizea, ez dut ondo egin, hemen, halaxe. Eta jungo gineteke urrengo orrialde batetara, baina urrengo orrialdean ez den nahi agertzea. Begira, ite bali badugu orrialde jauzi normal bat, hemen berri hori indize bali agertzen zegu, ze oraindikan naizte beste orrialde batea jun, gaude indize motako orri batean. Atze ingo deu, eta berri ingo deguna da txertatu eskuzko jauzi bat, eta eskuzko jauzi honetan esaten duguna da, nahi degula urrengo orrialdera jun, baina orain beste estilo bat erabiliko dugula. Ba, ja erabiliko dugu estilo lehen etxia. Dala, beste dokumentu guztirako erabiliko dugun estiloa. Horren, estilo lehen etxia jartzen dut hemen. Adosta, hau ja aldatu inda, hemen goien, uste malin badezue, daukagu hirugarren estilo bat. Eta hemen egongo litzateke, ba, ja aipatu dugun lehenbiziko puntu hori, ez da, ba, sarrera eta beste guztiak. Eta sarrera, eta hemen idatziko dituzke gauzak, sarrera jun daiteke idatzita lehenengo izenburuko estiloakin, eta bi horri alden beranduago egon daiteke hemen uste jarri getela instalazioa horrelako zerbait. Bai? Gai bakoitza aste ganean normalean orrialde berri batean egiten da. Eta hemendik aurrerako orrialde hauek bukiko dute beste goiburuko bat. Hauek adibidez izan dezakete hemen goien bazdakit, kapitulo izena, edo, baina bai eukiko dutena, beira, hoi bai dala egitan, jarriko genukena da hemen orrialde zenbakia, bale? Jartzen dugu hemen, nahi dugula txertatu, eremuak orrialde zenbakia. Azten da, irutikan kontatzen, hau aldatu daiteke, eremuak, hau hemen, desplazamendua 0, uste dut 3 hemen jarriko banu. Ez da horrela iten. Bueno, hori aztertuko dugu klasen, edo ikusiko dugu nola egin diteken, bale? Baina, bueno, txertatzen badego ere mua. Eta hemen, orrialde zenbakia. Hau 3. orrialdean denez dokumentu honetan, egia da, indizean jarri beharko nuke hau dela 3. Azten dela, urrengoan azten dela 4ean, o 5ean, o dana dalakuan, eta 6ean. Bueno, esan dugu, hau nahiko txapuza da. Hau aurkibide bat horrelakoa ez dugu ingo inoiz. Baina, bueno, bai ikusten dugula, orain dokumentu hau eta nik nahi detena, batez ere bideo honekin ondo eta argi utzi, da lehenbiziko orrialdean gaudenian, hemen ikusten duzue goien eskubitan agertzen den hemen lehen orrialdea. Lehen orrialdean gaudenean, orrialde estiloa lehenbiziko ere horrikoa da. Eta lehenbiziko horrian ez dugu ezer jarri, ez goiburukoan, ez horri oinean. Beste gauzatzuk ere aldatu daitezke, goiburukoa eta horri oinaz aparte, baina behintzat ikusi daiteken zerbait. Bigarren orrialdean, indizea denez, eta jarri diot, buruz, zuzenean, eskuz, hemen jarri diot, indizea hitza. Eta 3. aurrera, orrialdeak agertzen dira zenbakiturik. Zenbaki horiek ez dira agertzen estilo, 3. estilo honetara iritsi arte. Estilo lehen etxira iritsi arte. Beraz, lehen orrialdea, mentxik ikusten da, indizea, bigarren orrian, eta 3. aurrera dena da estilo lehen etxia. Ados, hau garrantzitsua da. Dokumentu luzeak egiteko eta dokumentuak atal ezberdinak balin baditu, orrialde estiloak erabiltzea komenigarria izaten da. Beraz, hau ondo menperatu behar da. Ados,
beste zer ez dugu ikasiko gaurkon, aldaketak ez ditu gordeko, eta hau utziko dugu beste egun batetarako. Beste egun baten beste zerbait egiratuko dugu. Ados? Venga, gero arte.